Parrearen zala luzea da, bai? Eta bertan jaio zen, nahiz eta jaio eta denbora gutxira Madrilera joan zen famili guztia, bai? Baino, nola nahi ere, Jose Mari Iparragirre urretxuarra zen. Eta hemen jaio zen 1820garren urteko abuztuaren 12an, bai? Etxe honetan. Iparragirreren bizitzan zehar, Euskal Herriak iraultza politikoa bizi zuen eta horren ondorioz, antzinako erregimenetik industrializaziorako bidean, denetik gertatu zen maila politikoan. Orduan Iparragirrek hor aukera eduki zuen Euskal Herriari, politikari eta foruei abesteko. Baina berekin harreman zuzena zutenekin ere, eta harreman zuzena izan zuten emakumeei ere abestu zien. Tartean, aipatu behar da, Zibilak esan naute abestian nola kantatzen dion bere amari. Zibilek esan naute biziro egoki, negar egingo nuke nere amak baleki. Eta garaiko emakumearen bizitza, esan bezala, eta Iparragirreren amaren kasuan bezala, etxearen mantentze eta haur eta helduen zaintzan zegon, kokatzen zen. Dena den, garai hartako emakumeak nola bizi ziren eta horren inguruan datua jasotzea oso lan zaila da. Ez baitago testigantzarik, ez dokumenturik. Eta hemen, udaletxean, herriko semeen irudien artean daukagun emakume bakarra, Doña Antonia de Ipiñarrieta izango litzake. Baina, goazen sakontzea nor zen Angela, non jaio zen eta nola ezagutu ziren elkarri. Esan bezala, Angela Alegian jaio zen, 1838ko martxoaren 1ean. San Juan kaleko 9. zenbakian, bai? Eta ez izenez neskatilari Angela Artaberonekoa deitzen zioten. Oso gutxi dakigu bere haurtzaroaz, baina deduzitu dezakegu eskolara bidaltzen zutela eta bere San Juan kaleko beste haurrekin jolasten zela. Bai? Jaiotze agirian adierazten denez, aitaren aldeko aitona-amonak Juan Cruz Kerejeta Alegiakoa eta Joaquina Garaialde Orendaingoa ziren. Eta amaren aldekoak Juan Aizpurua Urrestillakoa eta Maria Bautista Zabala Adunakoa. Mutil aparta zan, ta alaie, aiene. Bertxotan kortejau ninun. Ne gurasok ez ziaten beakin ezkontzen utzi, baino bakizu, emakumeak maitemintzen geanen, bere dana gustatzen zitzaian. Hankatik buruko azken ileaino. Gizon galanta baitzan Jose Mari, bizar edarrekoa, bihotz onekoa, inok ez bezala hitz egiten zuen euskeraz, eta haren bertso ederrak abesten zituen. Akordatzen, gitarra zartxo bat abestiaz. Gitarra zartxo bat da. Ameriketako bizitzak bi garai edo bi momentu izan zituen. Bat artzai ibili zirenekoa eta bestea Kafe Gernikako Arbola, kafetxea ireki zutenekoa. Iparragirre eta Angela Buenos Airesen, Buenos Airesea aiatu zian, eta Iparragirrek osaba bat zuen Argentinako hiriburuan. Bera irakaslea zen eta bera bezala Jose Mari Iparragirre zuen izena. 1860garren urtean, Angela osaba horren etxean utzita, Jose Mari Uruguaiko Nueva Palmira herrira joan zen Domingo Ordoñana bere lehengusuarengana. Domingo Ordoñana Iparragirre, Domingoren ama eta Iparragirreren aita, Jose Mariren aita, anai-arreba zian. Eta Domingo Ordoñana jatorri arabarra zuen. Harea jun eta Domingorekin artzain izateko lan eskaintza bat negoziatu zuen. Arek, lehengusuarek, artalde bat zaintzeko lana emango ziola esan zion. Ardi galtzen zitzaizkion. Lapurtu egiten zizkioten o beste etxalde batekoekin nahastu. Ordun hesi eta langa eta istorik ez baitzan. Ni desesperau egiten ninon. Ta bea hantxe lasai. Baina Jose Mari, ez al zu ikusten 15 ardi falta diela. Ta beak erantzuten zian. Utzi itzazu, Angelita, itzuliko die bihar. Eta itzultzen ez badie, seinale beste leku baten hemen baino hobeto darela. Behaieke askatasuna maite du gu bezalaxe. Nere nahie, ardike, foruk eukitzea da. Ardi txiki beltzari bertso polit batzuk egin zizkion. Ene ardi beltz txiki ta beltza, ez bota hainbeste malko, ez eon triste ahula eta itxusia zeralako. Garai hartan, Euskal Herriko egunkaria jasotzen zituen Joxe Mari Iparragirrek. Eta han ibiltzen zen foruen inguruan gauzak irakurtzen. Angelaren esanetan, garai hortan izan zen Iparragirrek herrimina adierazi zuen garaia. Eta Euskal Herrira bueltatzeko nahia argi eta garbi adierazten zion. Berriro ere ardien inguruan, artzain lanetan hasitako abenturak ez zuen amaiera onik izan. Uruguayen Revolución de las Lanzas deituriko gerratea hasi zen. Eta han familiari eragin zuzena izan zuen gerrateak. Emakumeak gizonek baino arrisku handiagoa zuten gerretan gertatzen ohi den bezala. Eta Angela ere pistolarekin tiro egiteko prest zegoen. Joxe Marik iraultzei beti esaten zien, ardi zuri dana jateko hala nahi bazuen, baina beltzik ez ikutzeko. Halaxe geratu ziren artalderik eta ondorioz ogibiderik gabe berriro ere. Eta handik gutxira, Joxe Mari gaixotu egin zen, Angelak dionez ur txarrak edateagatik. Angelak ezkondu eta 18 urteren bueltan 9 ume izan zituen, 6 neska eta 3 mutil. Guk deduzitzen dugu hemen Miguel hildako umea ere hor egongo dela. Ez bait dugu lortu edo ez dugu lortu ze bat urterekin hil zen. Beraz, oraindik ere, 9 ume erditu zituen eta hauetako 8 agertzen dira irudian, bai? 1877ko udararen amaieran, Joxe Mari Iparragirrek Euskal Herrira bueltatzeko bere asmoak adierazten ditu. Eta ezin dugu ahaztu gogo horien aurrean berarekin familia oso bat zeukala. Angelak isilpean, baino sendiaren zama osoa bere bizkarrean zeraman emakumea, eta honen 8 seme-alabak hemen ikusten ditugu. Zaharrenak 16 urte zituen, eta gazteenak 6 hilabete. Joxe Mari Euskal Herrira bueltatu ahal izateko, El Correo Español egunkarian diru bilketa bat antolatu zen. Imajina ezinezkoa da familia honek garai hartan pasatako sufrikarioa. Senarra, aita, Euskal Herrira itzultzeko ilusioarekin ikusten zuten. Jakinik eurak Uruguaiko lurretan geratuko zirela eta behar bada ez zirela sekula gehiago ikusiko. 2000 peso inguru izango ziren, eta nik esaten nion, ez zaite jun Joxe Mari, diru horrekin gure artaldea egingo dugu. Baina beak kasuik ez, eta halaxe jun zan ba, ni 8 umekin Ameriketan bakarrik utzita. Hura, gizon hura, Domingo Eluxanz zen. Bidasoaz bestaldekoa. Eta harekin pasatu zituen 12 urte. Ezkondu baino lehenago, Domingorekin bi seme-alaba ere izan zituen. Bai, orduan 11 seme-alaba izan zituen. 9 Joxe Mari Iparragirrekin eta 2 Domingorekin. Hau da Angelaren irudia 1877. urtean, gutxi gora behera. Garai hortan, Iparragirrek Euskal Herrira bueltatzea erabakitzen du, eta hau da, pixka berean daukagun irudia. Eta azkenik, 1921. urtean, Argiak Angelaren heriotzaren kronika argitaratu zuen. Zeruko argia izatetik argia izatera pasatu zenean justo urte hartan. Eskutitz hori Maialenek, irakurriko dizue eta bitarte horretan garaian hartan Angelaren irudia jarriko dizuegu, laurogeita hiru bat urterekin. Eta hola hasten da. Aspalditxoko argia baten, Angelak Jerejeta, Joxe Mari Iparragirren emaztea hil zala esan gendun. Soil-soil ipini genuen berri hau, egia da. Joan den garagarriaren 20an, Mercedesen, Uruguain, hil zan Gernikako Arbolaren egile ezagunaren emaztea. Hona hemen bere irudia. Zaharra zan hil zanean, 83 urte zitun, baina hala ere ondo orraztuta, txukun jantzita, garbi eta tente agertzen zan alde guztietan. Irudiak hala erakusten du. Urte horietara iristeko osasun ona behar da, eta Angelak benetan ona izan zuen. Bihotzean zerbait bazuela bazioten, taupadak indarrez eta neurriz ez zebiltzala behar bezala. Baina hala ere alai eta gogoz bizi zan. Amonatu eta gero ere, heriotzaren ikutuak gorputza izoztu eta gogortu zioten arte guztian. Bere senarra Josemari maite maite zuen. Haren hutsak askotan bete zituan, eta berak egin behar zituen lanak egin ere bai. Etxeari eusten, haurrak hazitzen, seme-alabak bizibidean jartzen, senarra baino ardura gehiago izan zuen. Baita behar ere, Josemarik egiteko horietan baino gogo gehiago jartzen zuan bertso berriak asmatu eta gitarra jotzen. Emakume bizia zan Angela, bere buruaren jabe, gauzak rik-rau egiten zituen. Eta bere senarrari ere, hainbeste maite izan arren ez zion ezer barkatzen. Gitarra jotzen edo kantatzen edo berriketan luzaroegi egon zelako, gauean etxe aldera beranduegi etortzean, alperrik ate joka gau guztian egongo zan Josemari. Emazteak ez zion aterik irekiko. Makina bat aldiz gau guztirako izarpean utzi omen zuen Josemari gizarajoa. Mutila zan bada gure Angela. Iparragirrekin izandako bost alaba eta seme bat Juan bizi omen dira egun guztiak Amerikan. Seme hau izugarrizko indartsua omen da, 180 kiloko harri bat behatz batekin jasotzen duana. Gurdi bat buruz gainetik altxatzen duen horietako bat. Angela bigarren aldiz ezkondu zan. Andres Eluxauz Bidasoaz Aruntz euskalduna izan zan bigarren senarra. Ta berarekin izandako seme bat ere egun bizi da. Jaungoikoak berekin dezala betiko, orain hildan amonatxo txukun, on, polit eta zuzena, eta garbi bedi honen anima. Garrantzitsua iruditzen zaigu, bere etorkizunean ere Urretxuko udalak kontuan hartzea, alegiarra izan arren, Jose Mari Iparragirreren bizitzan garrantzi handiko emakume hau. Orduan ez legoke gaizki, etorkizunera begira kale berri bati edo izena eman behar diogunean Angelaren izena ematea. Mila esker.